Hau pentsoleok, Belarriak prest, hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Arbasoen kontakizunak Arakanko dan eroriko bada Kaixo! Ongietorri entzulei podcasteko saiora. Gure izenak Iratxe, Naia, Isone eta Marina dira, askatasunako lehenengo batxilergoko ikasleak gara, eta gaur hemen gaude gure ahotsak eta ideiak partekatzeko. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiogu Zetak taldeari sarreran entzungo dugun abestiaren baimena emateagatik. Abesti hau gure podcastean entzungo ez balitz, indarkeria sexualari buruzko sentsibilizazioa eta emozioa ez dirateke agertuko. Bai, gutxi zadoz zurekin. Gaurko saioan, sexu indarkeria izango da gure gaia. Hainbat ikuspegitatik aztertuko dugu. Gizartearen aurre iritziak, indarkeria mota desberdinak eta horrelako egoerei aurre egiteko nola lagundu dezakegun. Azken finean, gai hauek lantzen baditugu, gizarte kontzienteago bat eraikitzeko pausoa emango dugu, ez da? Hori da. Hasierako ideiak adierazteko askotan sexu indarkeria ikuspegi negatibo eta lotsagarritik ikusten da. Gizarteak estimazio handia egiten du biktimen inguruan, eta horrek askotan iziltzea eta laguntzea bilatzea zailtzen du. Iratxek esan duen bezala hori oso larria da, ze biktimen testigantzek indarra ematen diote gizarteari kontzientzia pizteko eta isiltasuna uzteko. Hori da, gizarteak jarrera hori aldatuko balu, biktimek babes handiagoa sentituko lukete. Gazteek indarkeria matxistaren gaineko hezkuntza jasoko balute, estigmatizazioa gutxituko egingo litzateke. Gainera, indarkeria matxista emakumeek genero arrazoiengatik jasaten duten indarkeria sistematikoa da. Hau da, ez da kasu isolatu bat, baizik eta gizarte egitura eta botere harreman matxistetan oinarritzen den zerbait. Beraz, sistema baten parte da. Halaxe, eta gizarteak arazo hau sistematikotzat hartuko balu neurri eraginkorragoak hartuko lirateke. Bestetik, indarkeria sexualaren aurka benetan mobilizatuko balitz, biktimek laguntza gehiago jasoko lukete. Azken batean, gizarteak indarkeria sexualaren aurka benetan konprometituko balitz, biktimak bakarrik ez lirateke sentituko. Gainera, egoera batean sexu indarkeriaren gaia ikastetxe eta sakonki landuko balitz, gazteen jarrerak nabarmen aldatuko lirateke. Ongi ba, has gaiteze. Lehenik eta behin, zer da sexu indarkeria? Pertsona baten aurkako edozein sexu ekintza da, haren borondatearen aurka egiten dena. Osasunaren mundu erakondearen arabera, barne hartzen ditu behartutako sexu harremanak, sexu jazarpena, ukitu desegokiak edo presio bidez lortutako harremanak. Eta garrantzitsua da azpimarratzea emakundek dioen bezala, sexu indarkeria ez dela ekintza isolatu bat. Botere harreman desorekatuetan oinarritzen da. Beraz, ez da soilik arazo individuala. Ez, arazo sozial eta estrukturala da. Sexu indarkeriarekin lotutako efemeride garrantzitsuena azaroaren 25 da. Emakumeen aurkako indarkerian desagerrarazteko nazioarteko eguna. 1989an izendatu zuen Nazio Batuen Erakundeak. Egun horretan manifestazioak egiten dira, kontzientziazio kanpainak antolatzen dira, hezkuntza jarduerak sustatzen dira eta sare sozialetan mezu asko zabaltzen dira. Helburua argia da, indarkeria matxista ikustaraztea eta isiltasuna apurtzea. Sare sozialek ere paper handia dute honetan. Adibidez, emakunderen kontuek prebentzio mezuak zabaltzen dituzte. Eta Pikara magazinek ikuspegi feministatik lantzen ditu gai hauek, testigantzak eta analizi sakonak argitaratuz. Horrelako kontuak oso garrantzitsuak dira gazteengana iristeko eta informazio fidagarria eskaintzeko. Zeinbait albiste irakurri ditugu gai honen inguruko informazioa biltzeko, eta horietatik lehenengo albistea Berria egunkarian argitaratutakoa da. Euskal Herriko sexu indarkeriaren datuak aztertzen ditu. Eta zer azpimarratzen du? Emakumeak direla biktima nagusiak, kasu asko ez direla salatzen eta erasotzaile askotan ez dela ez ezaguna, baizik eta ingurukoa. Horrek mito bat apurtzen du. Askotan pentsatzen dugu erasotzailea kale ilun batean dagoen ezezagun bat dela, baina realitatea besterakoa da. Horrek erakusten du arazoa gure gizartearen barruan dagoela. Bigarren albistea EITBn argitaratu zen, sexu indarkeriaren aurkako protokolo berriei buruzkoa.
Protokolo hauek bereziki jai giroan eta espazio publikoetan aplikatzen da. Helburua argia da, erasoi aurre egitea, biktimak babestea eta tolerantzia zero mezua zabaltzea. Eta garrantzitsua da ez bakarrik arazoa salatzea, baizik eta erakustea gizartea zer egiten ari den konponbideak biltzeko. Argudio nagusietako bat da sexu indarkeria ez dela gertakari isolatua, kultura eta botere egitura jakin batzuen ondorioa dela baizik. Gure ustez, hezkuntza funtsezko papera du. Gaztetatik baimenaren kultura landuko balitz, errespetuzko harremanak normalizatuko lirateke. Eta biktimari erroa leporatzeko joera soziala desagerrarazi behar da. Askotan galdetzen da zer zeraman jantzia edo zergatik joan zenara, eta galdera horiek arazoa biktiman kokatzen dute. Eta ez erasotzailea, gure iritziz gizarte osoaren ardura da, isiltasuna mantentzen badugu arazoa betikotzen dugu. Laburbilduz, gaur ikusitako guztiaren ondoren, argi daukagu sexu indarkeria arazo sozial eta estrukturala dela. Ez da kasu isolatuen multzo bat, baizik eta gizartean errotuta dagoen errealitate bat. Eta horregatik efemerideek, albisteek eta sare sozialetako ekimenek laguntzen dute kontzientzia pizten. Gai hau mahai gainean jartzea ezinbestekoa da, ikusarazteko eta normalizazioa apurtzeko. Baina hori ez da nahikoa, benetako aldaketak hezkuntzan dago, jarreretan eta batez ere konpromiso kolektiboan. Denok dugu zerbait egiteko, informatu, entzun, babestu eta errespetuz jokatu. Gainera oso garrantzitsua da biktimen ahotsa erdigunean jartzea eta erruaz leporatzea. Gizarte bezala erantzukizuna hartu behar dugu, indarkeria mota hau ez dadin normalizatu edo justifikatu. Azken finean, isiltasuna haustea da lehen pausoa, eta gaur hemen, gai honi buruz hitz eginez gure alea jarri nahi izan dugu. Agian pauso txikia da, baina beharrezkoa. Helburua ez da soilik informazio ematea, baizik eta hausnarketa eragitea. Entzulek ere, galdera hauek beren buruari egitea eta inguruan jarrera aktiboa izatea. Eskerrik asko gaurko saioan zuteagatik. Hau izan da dena eta gogoratu, errespetua, baimena eta kontzientzia dira indarkeriarik gabeko harreman oinarria. Hurrengo saioa arte! Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina Hurrengora arte!